dakagu mai negoziazioa, desgaitasuna, ezin dugu astu zaintza sisteman diru publikoa ia ehuneko una izaten diala, eta, bueno, hemendikan ikusten dela, ba, enpresak ez dutela diru sarrera sartu, osea, ez dute bere dirua sartu hitzarmenetan eta horrela, ez? Eta azkenean dena da diru publikoa eta langileen lan baldintzak okerrokerra daude eta pixkat, ba hori. Ikusten degula otsailean berriro hasi ginala pixka mugitzen, uda partian gelditu dintzana eta ezin dugu astu 2024an pasatzen badea 2025an batzutan gelditzen da ba igoera hori aplikatu gabe, ez? Eta ordun KPI hori galtzen dugula. Ordun ezin da lastu, ez dala soldata igoera bat, bizitzan igoera eta bizkat, ez? Baldintzak hobetu langileei. Ba KPIa gehi bi eta bueno, Nafarro gobernuan jarri du 102 soldatan kostuan 102 eta hortikan ez da mugitzen. Pribatotikan enpresa Grupo 5 dela handiena ere ez dute diru sarrera sartu nahi eta horrela, ez? Osea, minimo batzuk eskatzen dira ez gelditzeko hitzarmena sinatzeko bakarrik diru publikoaren igoerekin. Ezin dugu astu zaintza sistema eta kontziliazioak, ez? Azkenean ba zaintzan sistema langile asko feminizatua diala eta kasu honetan ere eta ba hori, ez? Hain garrantzitsua denen zaintza eta kontziliazioa, ba hori, ez? Baldintzak horiek, ba ordu kopuru gutxillo esan nahi du bere etxeko zaintza ere hobeto ingo dutela, ez? Edo bere bizitzakin hobeto konpaginatuko dutela. Patronalak esaten dute ez diala mugituko hortikan, dena dirua da, esaten dutela 102 jarri dula Nafarroko gobernua eta diru horrekin baldintzak hobetu behar badira alde batetikan bestera mugitzeko eskatzen deguna, baino diru hori izango dela. Ez dutela deus jarriko mai gainean.